kartoia eta tinta eskuan. Jai batzordeko bilera kale jira auzoan kontzentralan baldintza duinengatik. Txosnako turnoa ez zaitokatzen oraindik. Biharko salduak 10.000 rifa, neska bat bortxatua izan da gero manifa, beltzak azaldu dira batean. Ez aldigut utziko sekula bakean, nere lagunak kartzelan daude. Lana iteagatik bere herriaren alde, nere lagunak kartzelan daude. Gaurko asambladara berandu noa, azkena izango tena izagia lehenengoa, Parirriko ja presoen alde, gaztetxaren urteurrena kontzertua de balde. Zenbat alizkari manifestu eta txosten, jada ez dakit nere burua eren ondenan hemen batean da bestean. Eduki nahi zaituztegu gurekin kalean, nere lagunak kartzelan daude. Lana iteagatik bere herriaren alde, nere lagunak kartzelan daude. Nere lagunak kartzelan daude. Justiziaren izenean baitu dituzten, nere lagunak kartzelan daude. Kartzelan daude. Eutxiko horrezka, eutxiko horretze, ondo zabitzate, injustizia horrean. Duik persona sonea, ere bat alabeza, izoera zera, duek erduak.